Ya. Hace tiempo que no tomaba yo este vino. El Castillo de Serra. Se bebió toda la botella. Madre. Apuntatu nazazu ama, esan ez erantzun zidan. Zer diozuen elazana, baleten eman dut zure, izenan eskazarelako, futbola gogorra data, zure moduko neskentzako. Gaur parranda egingo dut, berandu eduko naiz etxera, norekin iritsiko zara, nor lagunduko dizu atera, ama 6 urte ditun, ez daukat inoren beldurrik, baina nien naiz fidatzen, polit jantzi zara alperrik. Bertso eskolan hasi nintzen, badaramat 3 urte, ta gaurko txapelketara, takoiekin joan nahiko nuke, baina horrela mutilek, bertsoz barre egingo dizute, mendiko botak jantzita, bakean utziko zaituzte. Ingeniaritza ikasketak, edo bestela ekonomia, unibertsitatea inda, pertsonala eta handia, turismoa edo bestela, kazetaritza aritzazu, aurpegi eder horrekin, lan errez topatuko duzu. Begi umelen sekretuak gordetzen dituen ispiluak, sorginen oiuz urrunera begira, kristal hautsiak izango dira, kristal hautsiak izango dira. Beti esaten digute, nola erantzun zenbat hitz egin, hankak nola gurutzatu, ez makillatzeko gehiegi, ni behintzat nazkatu naizta, naizena izango naizta, punto begiak itxi ditzala, horrela enauen gustuko, ni behintzat nazkatu naizta, naizena izango naizta, punto